Lehen da bizi, Gipuzkoako emakumezkoen traineruen ligan arituko dira. Alde batetik, Deusto, Kolindres, Hondarribi, Arraun Lagunak, Getaria Zarautz eta Hernaniko emakumezkoen traineruak. Arratsaldeko 5:00 hasiko dira lanean, erlojuaren aurka, Irunaka. Kolindres bigarrengo kaletik, Hondarribi hirugarrengo kaletik eta Deusto lehenengo kaletik. Jarraian, 3 minututara, Hernani laugarrengo kaletik, Arraun Lagunak bigarrengo kaletik eta Getaria Zarautz hirugarrengo kaletik abiatuko zaizkigu. Arriba bandera. Abiatu dira Kolindres, Hondarribi eta Deusto. Jarraian 3 minutu barru Hernani, Arraun Lagunak eta Getaria izango ditugu. A ver, esa moto de agua, por favor, stop, que salga de la calle 0. Esa moto de agua que se pare. Al perro que salió, que se pare. Que no se pare, que le dé a tope. Si le hubiera dicho que le dé a tope, se hubiera parado. Hernani laugarrengo kaletik, Arraun Lagunak bigarrengotik eta Getaria Zarautz hirugarrengo kaletik. Estantzak hartu mesedez. Orain bai, lanean ditugu emakumezkoen traineru guztiak, 6 traineru, Kolindres, Hondarribi eta Deusto, eta jarraian Hernani, Arraun Lagunak eta Getaria ditugu lanean. Getariarrak eta Donostiarrek bandera eramatea nahiko dute, baina Hernanikoek ere ez dizkiote lanak erraz ipiniko. A ver, ikusi, beko. Claro. Getariarrak hirugarrengo kaletik estropadaren burua hartu nahian dabiltza, baina oraindik hasi besterik ez dira egin. Eta gogoratu, bi luze eta ziaboga bat egin beharko dutela emakumezko traineruek bere lana osatzeko. Hernani, Arraun Lagunak eta Getaria Zarautz lanean ari direnak, eta aurretik abiatu zaizkigu Kolindres, Hondarribi eta Deusto. Hauek 2 minutu inguru laiztar lanean hasi direnetik, beraz, une batetik bestera minutu bat barru gutxi gora bera ziagara gerturatuko zaizkigu. Orain bat.
Ez. Iritsi dira, lehen da biziko ziago gara. Deusto, lehenengo postuan, 5 minutu eta 28, Hondarribi bigarren, 5 minutu eta 55, eta Colindres hirugarren, 6 minutu eta segundo bat. Tiempos de la primera ciaboga. Deusto 5.35, Hondarribi 5.55 y la embarcación Cántabra de Colindres 6 minutos y 1 segundo. Emakumezkoen traineru guztiek eta orain arteko denborarik onena Daria Zarautzek egin du. 5 minutu eta 22 segundu. Jarraian, Arraun Lagunak 5 minutu eta 30. Deustok 5 minutu eta 28 segundu. Hernanik 5 minutu eta 43, Hondarribik 5:45 eta Colindresek 6 minutu eta segundo bat. Los tiempos de la primera y única ciaboga de esta tanda femenina han sido los siguientes: Getaria 5.22, Arraun Lagunak 5.30, Hernani 5.43, Deusto 5.38, Hondarribi 5.55 y Colindres 6.01. Badirudi Getariarrek estropadaren burua hartu dutela eta, bueno, horretik lan pixkat dute egiteko 1000 metro baino gehiago egin duzte estropada amaitzeko, baino ez dut uste burua galtzeko asmorik izango dutenik. Hala eta guztiz ere, Donostiarrak gerturatzen ari dira eta gogoratu bainieke patroi hauei eta beste guztiari estropadan bere kalitik amaitu behar duela. Mesedez, estropada jarraitzan debekatu dago, 0 kalitik doan txalupa hori gelditu, mesedez. Mesedez, estropada eremutik kanpo zaudeten txalupa guztiak gelditu. Por favor, stop embarcaciones de la calle 0. Esa motora bien bitartean hemen dator.
Eta arraunariak bat hemen lanean txukun eta jator Deustoko trainerua lehen da biziko kaletik. Deustoko trainerua denbo politia egingo du. Por favor, esa embarcación pare el motor inmediatamente. Por favor, embarcación que viene por la calle 0. Un poco de respeto a los remeros. Stop, embarcación, stop, motora. Un mínimo de respeto. Deusta, hemen motor, lehen da biziko kaletik. Azkeneko champán. Oraintxe Deustoko trainerua helmugaratzen. Abestia motorriari iruekin, debekatua bazekoa eta, venga, segi iruekin. Hondarribitarrak ere azkenengo 10 palaetan sartu zaizkigu. Hondarribiko emakumezkoen trainerua une batetik bestera. Y aquí viene la embarcación de Colindres, las remeras de Colindres en las últimas 10 paladas en esta regata de Zumaya. Un aplauso para estas remeras de Colindres. Jarraian Hernani arraulegunak eta Getariako traineruak datozkigu atzetik. Getariarrek abantaila polita zuten ziagoan, ikusiko dugu, hori mantentzeko gauza diren. Venga, Romega! Oso neskok! Venga, venga, venga! ¡Podéis parar, o qué! Estamos en plena regata, meseros del último barra. Stop, embarcación. Un mínimo de respeto. Gracias. Pare el motor. Pare el motor. Stop, motora. Stop, motor. Stop. ¡Que pare! ¡Que pare! ¡Venga, Ron, venga! Para el motor. Stop, embarcación. Getariarrak, helmugaratzen ari dira. Donostiarrak gainean dituzte, azkenengo txampan, Donostiarrak. Eta Getaria zarautzeko trainerua. Esa Jose! Eta Getariarentzat osta, baina garaipena Getariarentzat. Donostiarrak 3 segundutara eta Hernani une batetik bestera egingo du sarrera laugarren kokaletik. Getaria Zarautz, garaie emakumezkoen estropada honetan, Gipuzkoako ligaren barruan dagoen emakumezkoen traineru ligantan, Getaria Zarauztarrek lortu dute garaipena. Donostiaren aurretik, 3 segundoko abantailarekin. Ziagoan, 8 segundokin aurreratu zaizkigu Getaria Zarauzko arraunlariak, baina bigarren luze honetan, arraunlagunekuek lanak estutu dizkiote eta 3 segundutara gertu izan dira, baina Getariarrek eraman dute bandera. Une batetik bestera egingo zaie bandera horren ematea, helmuga puntutik Satilloko hondartza inguruan egongo den txalupa baterik. Zorionak Getaria Zarautzeko arraunlarieri. Eta Getariarrei une batetik bestera emango zaie ondo baino beto merezitako iturrina. Zumaiko Paol Muturreko aldamenean Santillo Honda itxasoan aritu dira, itxaso zabalean. ¡Aupa, chica! Eta ¡Aupa, Getaria! Zuri hortatik
Zumaiko ikurriña jasoko dute. Izaro Lestaio patroi lanetan, eta Eneida Etxabe entrenatzaile delari, garaile izan dira gaur Getaria zarautzeko emakumezko arraunlari hauek. Batera jasotera doazenak, eta gerturetu dira Getaria zarautz traineruko emakumezkoak, bandera jasotzeko ontzi honetara, eta une batetik bestera, Izaro Lestaio patroiak ondo bainoneko merizitako ikurria jasoko du. Ordu du Izaro Lestaio, Getaria zarautz traineruko patroia bandera astitzen, zorionak Getariarrei. Getaria zarautzeko traineruak orantxe bertan jaso du ikurriña, gogoratu 11 minutu eta 30 segundu behar izan dituztela estropada irabazteko. Arraunlari hauek, eta hor, gol arraunak, zorionak, Getaria zarautzeko traineruko arraunari. Txalo beroak!